Itxi diezaiogun munduari zer gertatu zen Gernikan. Abesten, dantzatzen, justizia egitea, Euskaldunon beharra, Gernika oarimak. Oroitzapen bizia dira, justizia egiteko modua, gogoratu ongi kasua, zu ahaztuko alduzu, gertatutakoa. Bazen dantzatxari egitea, Euskaldunon beharra, Gernika oarimak. Oroitzapen bizia dira, Kastinak orain hasiko dira. Kanta dezagun. Dia historikoa Gernika. egia justizia Asetezen orain bazen. Ateak iraki dituzte! Azte gogoak ditudan. Oraindik ez du sinisten. Zenbat hautagai lortuko dugu? 222. Hori ze zenbakia da? Azkar! Banoa. Chill out, baby. Urrengoazu, urduri ez da? Ze gogoak. Bai, ez dakinik ideia ona izan den. Primeran egin nien duzu flipatuak utzi behar dituzu. Behin bakarrik atera zaiton getxean, beti leku berean. Zaudela, sai, gogoratu kantu klasetan bezala. Nikel hau. 223. Eman egurra. Mila esker, zuk ere bai. Begira tipo hori. Hango ura. Ezagutzen dudala uste dut. Egia, ez talda tarteka parkean egoten. Bai, gurpildun aulkian zeoan neska batekin egoten dena da. Hurbilduko naiz. Barkatu, ezagutzen alzaitut. Ez dut uste. 224. Kaixo, maite der naiz. Ez altzara maiz gurpila olkian doan beste batekin parkean pasatzen egoten. Fijatu garela. Baliteke, arrebarekin sarritan joten naiz. Ni, Mikel naiz. Zure lehenengo kastina da? Bai, halako zerbait. Mugi, izar iritsi da. Bai, oparitxo bat. Giro sinatuko dizkizuet. Baina nor da hau? Ez dakizuen nor den. Bera, inoiz ikusiko duzuen izarren artean, dizdiratsuena. Loreen artean, ederrena. Bera. Miren mirari da. Txaloak. Ui, nire txanda. Mugi denak. Izarren ordua iritsi da. Eta zer ekarri zaitu kastinetara? Ba, egia esan, nire amamak eskatu didalako nago hemen. Beno, eta diru iturri bat etxerako ez litzekuk gaizki etorriko. Zure amamak eskatu dizula? Bai, gure aitzitzena Gernikako bombardaketen hil zen. Badirudi, herriko antzerkitaldeak hildako hori honoritzapena galdu dadin musikal bat prestatu duela. Eta nire amamari neorkeztea ideia paregabe iruditu zaio. Beraz zuretzat balio pertsonal bat ere badu. Bai, horregatik eskatu zian musikaleko kastinetan saiak eragitea. Ilusio handia egiten dio. 226. Gustura geratuko nintzatekitek, baina nire txanda da. Kaka mordua? Mordo bat, Ze polita amamarentzat egiten ari dena. hunkigarria. Ziur horetzen mordoa ekarriko dizkiola. Senarra horrela galtzea bombardeaketan oso gogorra izanen da. Era bat ados. Hala ere, diru sarrera bat falta izateak harritzen nau. Gurasoak langabezian ote. 227. Batek daki. Mutil jatora dirudi. Ea papera lortzen duen. Eta ea guk ere lortzen dugun. Gertatutakoa gertatuta, beti hemen izago nauzu. Gure ametsa egi bihurtuko dugu. Lehenago edo berandago ikusiko duzu. Noski. 228. Ai, zure txanda!
Hau da gure momentua. Benga, maite eder, primiren egin dezakezu, lasai egon. Hori, lasai egon. Ezin dut, ea, nola zen abestia? Ah, kakazarra azu egin zait. Beno, arna sartu sakon. Hartu, bota, hartu. 229. Nire txanda, hori nire zenbakia da? Ah, ze sorte kaskarra. Beno, aleaiak da ez. Zuloaga eta Maria Iturralde zuloaga Gernikan asto behin gorputzatik neskato erre bat identifika ezina erantzun Ikatera nahi nuen, zuk ordea
zara sartu, baina berdin da, nik ez zaitut maite, nik ez beste bat, eta ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte.
Bikaina, ederra, aurrean dauzkat. Oraintxe bertan bukatu duten txegoan eta bernan. Itzara da mutuko, zuen antzokia beteko dute, ziur baietz. Ez, lasai, aurrekoan gertatutakoa, akats txiki bat izan zen. Teloia zela, bai, sentitzen dut, barkatu. 5.000 euro zor? Bai noski, nola ez, baino ez kezkatu. Tantzari hauek aluzinanteak dira. Diruz beteko dizkigute poltsikoak, 5.000 euro baino asko zer gehiago aterako dugu beraiekin. Baina, nola? Ez eskegi? Bai? Aizu? Bai, noski baietz. Ikuskizuna beraz, zuen antzokian estrenatuko da. Eskerrik asko, berdin, plazer batzuekin negozioak egitea. Primeran neskak, itxita dut zuen emanaldia. Zehaztapenak aurrera gomango dizkizuet. Ala maiteak, segi lanean. Ba niri gustatu zaizkit. Ez da hilarri izango, ez da? Material ziztune horrekin ez dute zer sortu. Ahotsak? Ez duten pastatzen. Beno, mirarinak enduta. Daukan hotxarekin ustu desastre hau, konpondu dezakedala. Wow, nere zuzendari artistiko eta bokal maiteak. Ze ongi zuek hemen egotea, justo zuekin hitz egin beharra nuen, puro kutxabana, dut zentzu. Nik bai, esker mile. Utzi mila esker baina ez dut erretzen. Ui, eta sobre hori? Zerrez, ez da zerrez. Musikalako lortu dizkidan partitura batzuk baino ez. Beno, nola doa 1957 musikala, salmenta lehiati hautsiko aldugu, patrikak diruz beteko alditu. Ditugu. Zera gai bat aipatu nahiko nizuke. Ezakin nola esan nahiko delikatua da. Seguraski garrantzi gabeko arazoren bat edo gertatu dela, baina diru oraindik ez eritsi. Hori da, eta batzuk oraindik lehenengo hilabetea kobratu gabe duguta. Bai, noski, lasai, dena kontrolpean daukat, ez kezkatu. Dagoeneko banketxeko zuzendararekin hitz egin dut eta dena bideratua dago. Beharko? Pazientzia, mesedez, dirua iristear dago, noski iritsiko dela. Gaur banketxean insistituko dut. Zuek segien saiatzen alfombra gorrirako agurrak. Pentsa, lehenik... Bilbo! Gero... Londres! Eta azkenik... New York! Broadway! Ikusten dut. Beno, oraindik lan asko dago egiteko. Aukeratutako talde honekin ez dakindik. Beno, hobe genuken txeiatzera joatea. Txotxolo zaude gaur, Gogoratu, Broadway. Bai, inozoak. Ea behingoz Rodrigok banketxean egin beharreko gestioak arindu, dirua transferitu eta hemendik alde egiteko aukera dugun. Txotxolo hauek errazen gainatuko ditugu. Txuma! Rodrigo, nere banketxeko goneko zuzendari maitea. Zer moduz eskutartean duguna? Primeran, transferentzia egina dagoeneko. Maletak bestatzen ari naiz. Zeinen ongi. Ni, dagoeneko kantu irakasleri, eman beharreko mandiot hitz egin ez ezan. Ahor txiki bat igozokiek kentzea baino errezagoa da argelauek engatzea. Zu arduratu gazkin bilatak erosteaz. Eta maleta bukatu, Tabernan ikusiko dugu elkar. Hawaii zaindu. Hau, gaizki dago. Bestela historioak ez du koherentziarik. Utzi hori zegoen bezala. Badakit, estralurtarren inbasio bat izan zela idazten badugu. Ez esan txorakeriarik. Denbora galtzen ari gara. Ez da ziren germanearrak izan. Ezakit, informatu beharko ginateke, baina ez dugu denborarik. Gidoia ez dugu inoiz bukatuko. 1957 musikala bukatzea ezinezkoa da. Informazioa ubikoitza.martziano.net orrialdea hemen txedut. Iker Jimenezen web orria da. Inquietante, ez da? Mesedez, azkeneko zena falta da. Ez jarri urduri eta jargaitezen serio. Garrantzitsuena! Azkeneko estena. Ai, ama ez daitez zer bururatzen. Niri bai, plutonianoak izan daitezke 1957 musikaleko familia salbatzen dutenak. Tematia zara gero estralurtarrekin. Iso, beste txorakeria bat, 11. aia da. Zentra gaitezen, Gernikarekin lotura izan behar du. Beraz, estralurtarrak fuera, historia da, lotu behar dugu.
Hori, zentra gaitezen, bestela intzan etorri, eta ez dugu azkeneko esteraukata izango. Bai, zentra gaitezen, baina ideia bat ematen duan bakoitzean, desesperatu egiten zara. Nire ideia baztertzen duzu eta ez duzu konponbiderik ematen. Nahikoa da. Ei, norai dator? Zuzendaria, Ez dut uste. Bukatu taldugu, ekipo? Bueno, bai, alako zerbait. ai ama, Ai ama, zer? Ez esan, ez duzuela amaitu. Bai, azkeneko zertzela da falta zaizkio. Egun pare bat behar ditugu. 2 egun, ez gehiago, ez da gutxiago ere. Egina duzuena eramango dut. Aktorak aukeratuak daude eta zerbait eman barko niek ikasten has daitezen. estra urtarrak dira konponbidea, ez dira zuek kasurik egin. Bi egun bakarrik, ai ama urduritzen hasia naiz. Asia, gidoia seginenetik zabiltza horrela, zure ideiek ez dute zorroztasun historikorik. Utzi niri. Nire ideiak entzongo da zenituzte, utzi niri. Zure ideiak entzungoa genitu, abasko zer lehizago izango litzateke. Gernikaren duintasuna jokoan dago, utzi niri. Azken estena orain bukatu behar da. Testurik gabe gubiruro kaleratuak. Isla dezagun ba errealitatea. Zidezagun gure arteko eztabaida. Ez nago dos, estra urtarrena ideia bikaina da. Hau ongi egin behar dugu. Historiara lotu beharra dukagu. Soilik utzi niri. Ja bederatzirun eta hogeita bat, 16, zein da bat? Zazpi. Estarrutarrak egon ziren planetan. Berriz ez. Xo, egan zerutin benetan, omni batetan iritsi zirenak. Inbaditzea gure planeta haien lana. Inbaditzea. Konpondu. Babestea, Babestea. ezagutzea gure planeta haien lana. Zaba batean, egun batean, suntzitu zuten herria. Estarrutarrak onkabotaze Gernikan, eta Gernikarrak altzelen batez gorrikan. Horrela bukatuko da musikala. Zer izara? Ez ditu zure txelakeriak gehiago jasen, Mikelek arrazia dauka, izera dutu beharra daukagu. Zaspergarria. Entzun arretaz nire proposamena. Ez zaitzoro zen Presiopean, ideia bat dut nire buru barnean. Bota? Baina ez dakit nola eman bukaera. Ui, ze ideia. Inspirazioa etortzen bazait, zure ideia pikutara. Zure ahotik gazteria bota duzu, nire ideia apurtu beharko dugu. Mugi zaitez eta txorakeriak utzien. Injustizia. Hori da! Ixo! Zure lagunak lasai gaitezen Goia liburu montaña zertu. Zermaniarrak eran, italiarrak ere, hau hondamendia. Jartzazu gidoian. Bainolak beraz, kanpotare laguntza zeruan. Idatzi ongi. Memoria historikoa, herrikarre memoria. Deia hori ez dago argi. Hey, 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 hey! Zure ahotik gaztakeria bota duzu, gidoia osorik fugatu behar dugu. Mugi zaitez eta txorakeriak utzi entzun honi. Utzi niri, utzi niri, utzi niri, utzi niri, utzi niri, utzi niri. Nik ezin dut zuekin lan egin. Bata, ezin lasaitu eta bestea estarrutarrekin obsesionatuta. Zer uste duzu nazkata dagoen bakarra zu zarela, gaurko zaski dut. Ez duzue benetako talentua baloratzen.
Agapita iturrale zuloaga eta Maria iturrale zuloaga Gernika. Zertan zabiltzala ja? Hola hauek margotzen? Ez. Abesten den. Beno bai, baina eta zer? Zuzu batire gaizki egiten. Pasa, brotxa. Duela urte batzuk esan bazenit, hona hartuko nizuke. Ahots asko galdu dut geroztik. Nola? Bai, koroak urtetan zehar zuzendu izan ditut. Baina horiek beste garai batzuk ziren. Ziur, orain dugun kantu irakaslea, baino begiteko gaitzarela. Badakizun orden, ezta? Kontako banizu. Zagutzen alduzu? Bai, hainbat musikaletan zuzendu izan dut. Baina holtza utzi eta kantu irakasle bezala sartu da. Baina, zazuen esain bat, lehen abeslarilanetan aritu egin zela, ez dakitzen bat musikaletan. Bai zera, kontatzen duenaren erdia gezurra da. Huala, txampon baten truke, ikimilikiliklik, invokatium batek dakietan hemenka musikaletan parte hartu du. Eta guztietan protagonista izan zela Diogogelek. Dena gezurra. Gezurra. Sarean dagoen informazioa oso errez eraldatu daiteke. Musikal horien erdietan ere ez dagon. Eta invokatium eta batek dakin paper txiki bat besterik ez zuen izan. Harrituta utzi nauzu. Ni izan nintzen bere zuzendari bokala bi musikal horietan. Aizu, zuzendaria konturatzen bada hau bukatu gabe dugula, jai dugu. Beste ehol bat behar dut. Berziklaz azur dagoen hori. Biltegian ez aldago gehiago. Zuzendariari materia eskaera egin diot, baina dirudienez produktoreak ez du dirurik askatu oraindik. Oraindik txundituta nago zure hotxarekin. Bai zera, ez zaitez pasa. Ez dakiz zergatik, baino kantu irakasle hau zegile gustatzen. Zortziak, ni banoa. Hemen ez digute ordu estrak sartzeko adina ordaintzen. Ondo da, ni geldituko ez da bukatzen. Berar... Ei, papera dagoeneko ikasi alduzu. Bai, asteburu hontan ez dut besterik egin. Hori bai, abestiekin ze zaila egiten ari zaidan. Ba niri protagonista papera mandidate, Xabiren ama. Ah, bazorionak. Mila esker, izarroi sufritzea tokatzen zaigu. Merezi zuen, azek castinga ikusi izan bazenute. Zu ere sartua zara edo... Bai, sartu da, influentzak ditut, zer uste duzue. Guazen Emiliano! Tipa horrek, ez zer gutxi kantatzen duela uste dut. Ei, Mikel, eta zuk, ze paper lortu duzu? Ba, gidoien agertzen da, bi paper lortu ditu dela. Sabi zarra eta sabi gaztea. Akats bat izan liteke. Eta gidoia gaizki badago. Ez, pertsona bera omen da. Hasieran agure, gero gazte. Agureak gazteetan gertatutakoa kontatzen du. 1927 urtean hain zuzen ere, bombardeak eta gertatu zenean. Hortik musikalaren izena, beraz. Interesgarria! Bestuario aldaketak. Uste dut, herritarra eta merkatuko pertsonetako bat izango naizela. Ei, badator! Neri? Presarik ez. Isilik, Egun on guztioi. Espero zuen paperak ikasiak ekartzea. 5. eszenatik hasiko gara. Ea zu, Mikel, etorrena, badakizu zertaz doan estena, ezta? Baiet, uste dut. Gu ez gara esteinanetan sartzen, ezta? Ez dakit. Uste dut Xabi Ameriketan dagoeneko estena bat dela. Guk solik Gernikako estenetan agertzen gara. Baltzatoz testu errepasatzera, ez zait buruan sartzen. Noski. Ene. Ea zu, Xabi, hartzailanetan dagoen Gernikarra, zure Ameriketako baserrian zaude zure hartzai lankide batekin. Irratian, zaindu ahotsa, mesedez. Euskal Herriko eta Espainiako egoera asko kertuela entzuten duzu. 3, 2, 1, ekin. Espainian eta Euskal Herrian egoera latza dago momentu honetan. Ardiei jaten ematera noa lagunduko aldidazu. Itxoin. Moztu! Baina zer da hau? Zuk usta duzu norbaitek sinez zaitzakela? Energia behar dut! Non demontri duzu burua? Eta zu, irrati hori sinez gaitasun gehiago, mesedez? Leku beretik berriz ere. 3, 2, 1,
ekin. Espainian eta Euskal Herrian egoera latza dago momentu honetan. Ardiei jaten matera noa, lagunduko aldidazu. Itxoin, igo volumena. Nazionalek altxamendu egin dute Ez dago modurik. Zure familia hildago liteke. Eta zur, hain pitxi, landuko dugu bio bakarrik. Alde ezagun estena, 7. Aurrengo estena zure amaren eskutitza jasoko duzu. Dena okerrera joan dela deraziz eta zure amak esandakoari kasurik egin gabe, Euskal Herria bultatzera bakitzen duzu. Tori eskutitza. Barkatu! Ez dut 8. estenako nire zati ulertzen. Eta zer nahi zuzuk orain? Orainik ez gara iritsi horra eta. Baina zera, azalduko aldirazu? Zer gertatzen da, Pelma? Arazotxoak alditu zure lagunak edo. Hori, ez altzen hain bikaina. Beno, bai noski bikaina da. Baina batzuetan ularren arazoak izaten ditu. Entxoian nago. Zer? Orain? Ongi da. Banoa. Ala. Hei, nora doa Mikel? Mikel, nora zoaz? Inora ez, arazo larri bat konpondu beharra dut. Ulertu duzu? Ongi da, guazen urrengoarekin. Mikel, maletaren bila. Baina Mikelek alde egin behar izan du. Arazo pertsonal bat duela uste dut. Horrela zagon txaiatzerik. Mikel gabe ezin da mobi dago aurrera atera, tronko. Hau ez da entxaiatzeko modua. Entxaia horrela ustea erabisatu gabe. Ezin dugu aurrera jarraitu. Kantu entxaiora pasako gara. Zigor, mesedez? Nere txanda maitiak, koru formazioan. Errepikatu nirekin. Bat, birun. Baina, zer dau? Nere belarriak. Berriro. Bat, birun. Hauts, kokapena falta da. Ikasi ez zazue mire gandik. Ez dago, ni bezalakorik. Ez dago, mera bezalakorik. Esan dizuet. Ai, zehantza duzu nirekin zura dina nuenean. Talento hutsa. Neska, mutilak, entxegua zuekin bukatutzat ematen dut. Zudur puntan jartzen zaizuena egin zazue. Total, ez du pena merezi. Total? Baina zer uste du honek? Ez dugu bat ere ongien pastatzen. Ez zait gizon honen eran egiteko modua gustatzen. Entxaiatzea aspergarria da, oso. Duen talentarekin. Eta hain alferra. Behar bezalako zuzendari bokal batekin asko zoben pastatuko genuke. Gure partetik pizkait jarriko bagenu, tipa hau ez nauen gantzatzen, no kapitxo, badakizu. Artisten parkean noa, haize pixka bat hartzera eta gero tabernara, dardokara jolastera. Norbait aldator? Ez zaigu gaizkit horriko. Goazen maite der. Zurekin goaz? Hala, handiamo parkera. Banekien hemen aurkituko zinduela. Artisten parkea, gure bigarren etxea, Zer kezkatzen zaitu? Ez dute epaiketaren kontua garbi ikusten. Bai, ni ere urduri nago. Abokatuaren deit bat jasoten txaien nengoela eta gauzak komplikatzen ari dira zioen. Epaiketaren emaitzak postaz bialiko izkugutela izter. Bueno, zergatik ez gara akrobata mimoen ikuskizuna ikustera joaten? Despejatzeko modu on bat izan liteke.
zein bidia. Ikusten ditudan bakoitzean, haiek bezala saltokaritzeko gogoak etortzen zaizkit. Amets bat, besterik ez. Ba, niri zure buruak ematen dit inbidia, Magi. Zailtasun guztien gainetik beti rifar bat duzu aurpegian. Aupa, Mikel. Ei, baina zer egiten duzu ezuek hemen? Akrobaten numeroa ikusten egon alzarete? Buaz ez zai ez da? Bai, deskonektatzeko beharra genuen. Nolatan joan zara antxaiotik horrika batean? Zuzendaria nola jarri den ikusiko bazenu? Buah, txabal! Beno, hori erain nire arazorik txikiena da. Zerbait larria gertatu da edo? Zera, epaiketa, zior dena ongi dijo ala? Bai, lasa egon. Bagu, oso horreta gato zentsaiotik. Kantu irakasle ziztin horretaz kokotenaino gaude. Nazkagarria da, taize pixko bat hartzera etorri gara. Artisten parkea, leku magikoa, ez da? Txikiak ginenean, ze momentu honak pasa izan ditugu hemen guras eta mamarekin, ez da? Niri, akrobata mimon ikuskizuna, ikustera etortzea, bizik ikustatzen zait. Nire ametsa, haik bezala saltokaritza da. Amets bat da, mimoek egiten duten antzera, airean gora eta bera hori da nire ilusioa. Amets bat da, gure txikitako desira ura, heldu arrakastatxua, jasotzen txalo zaparrada. Amets bat da, ez delako erreza, lana eskatzen baitizu egunero, eta esfortzua, baina lortzea ez da ezinezkoa, bihotzean benetan badago zure naia edo desioa. Amets bat da. Amets bat da, amets bat da, amets bat da, ausardiak jokatu behar da, edozein beldurren kontra, ez etxi eta segi aurrera. Eta amets bat da, amets bat da, bihotzetik sortutakoa, gure naia do gogoa, itxaropenaren motorea. Amets bat da, noizbait izan duzuna, beldurrak jota ez zara sartu, ahalegintzera, baina lortzea ez da ezinezkoa, bihotzean benetan badago zure naia edo desioa. Amets bat da. Magi, zure ametsa egin nola bihurtzen duzun ikustea, miresgarria da. Zure irudimenak ez du mugarik. Madalen, gure ametsa lortuko dugu. Lehenago edo beranduago, gure aukera iritsiko da. Ziur naiz. Amets bat da, Gure bihotzetik sortutakoa, gure naia edo gogoa, itxaropenaren motorea. amets bat da, Igurtil aurkian nagoelako, jauzik aritu ezin naizelako, nire munduan ez dut amore emango. Amets bat da, amets bat da, irudimen haziak iaukitu, mimoak bezala jauzik aritu, nire mundu hontan ez naizel barritu, irudimenarekin dena betetzea posible da. tabernaragoaz, balzatozte. Pixka bat gehiago geratuko gara hemen. Ongi da, namaste.
lasai egon, dena ongi aterako da. Hala espero dut. Aurrera aterako gara, beti bezala. Haze martxa darmagun entsaioetan. Gaurko saioa, mortala izan da. Zuzendaria kaineroa egon da. Ba dugu estrenadeatarik. Ez dakit, baina zuzendaria nahi kurdur ikusi dut gaur. Horregatik ote, nire txanda. Egia. Entzun dudanez, musikalerako dirua, ez omen da iritsi. Ez esan? Zerbitzaririk ez aldago hemen. Ba, noa. Zuku bat behar dut. Ara, nolatan zu hemen. Beste bat nietzat, marakuja. Zuek ere nahi alduzue? Ez, mi esker. Horrengandik ez da dirurik ere. Enteratuko zarete. Entzaioko momenturik onena, eharra. Ez alduzu esan, diruik ez dagoela musikalerako. Ez alzuten tipo hori kaleratuko, ez da? Entzun dut atretzokoak materialik gabe geratzen ari direla. Latza. Begira nortzuk dauden hemen. Gure artistak. Hemen nago zuen ikuskizuna finantzatuko duen banketxeko zuzendariarekin. Egunon! Lan bikaina egiten ez zeretela, entzun do. Entsaia kongi ez da? Ez aztu kamara eta alfombra gorriak aurpegiak ongi entsaiatxeaz. Bai, dena primeran, ez dakizu zeinen ongi, abesten duten. Zuk zer duzu esateko, ea? Nik, ez errez. Lasaitxo, ez du merezi. Segi zuenera, merezi duzu atxedena, hain beste entsaio. Zerbitzeri, duzun whiskyrik oneneko bitrago. Gauza asko hau espatzeko aur. Ez dala? Aizue, eta maleta horiek? Egia, no maitera doaz? Ator jabaian horik ikusita, suposatzekoa da, neska, zuen ondoreak atera. Nik dagoeneko lan xume honetan sartu naiz. Aholku bat nahi, bizkarrak zaindu. Zer ospatzen arituko dira? Auskalo, bosta sola eta zu pikutara. Nahikoa dugu zuen txaiotan aguantatzarekin. Ui, maitiak, lasai aldorretatik, bertatik ez nauzue berri hori ikusiko. Eta produktorea, seguruenik, ez da ere. Oiek norate doaz. Uste dut ez direla fidatzekoak. Zer darabilte eskuartean. Haien begirada ez da garbia. Gogoak dituan hemendik alde egiteko. Artista hauek inusente hutsak dira. Hawaii zain dugu. Eta nik prestatutako plana, primeran atera da. Diru guztia honeko transferitu banketxetik gure kontuetara. Txumen plana bikaina da, ezin dukarik egin. Erreza izan da arabeak hartzea. Sobere hau, diruz josia dago. Nire buruan ideia bakarra dut. Aberastu eta bizitza zaldatzea. Kakazaharra, hemen zer gertatzen ari den badakidala uste dut. Aintzan eta gidoilariak abisatu behar ditugu. Bankura diru ateratzea joan, eta zuzendariak eta txumak elkarrekin alde indutera sendai bate bertan. Hemen ikate egitera doaz diru guztiarekin, ezin dugu 1997 proiektarekin aurrera jarraitu. Norate doa.
zuri txel zaizue. Bai, zuzendariak urtzen zutortzeko adierazi digu. Begira, biliar jentea, gidoilarien bulegoan 15 minututan. Nik bakit, ziur estraurtarra gidoian sartu nahi dituela eta zuei espaziontzi bat eraikitzeko eskatzen dizuela. Fijo. Bai, nabunianoak ez, erotuta zaude. Bai, bomba botatzen dituztenak, haiek izan daitezke. Hori txorakeria. Beti tontakeri berdinetan zabiltza. Ez ara konturatzen hori gertatzea ez dela posible. Eta, nonde monter dago zigor? Esan izuen etzela fidatzeko. Kezkatuta nago. Eskerrik asko guztioin azkar etortzeagatik. Seguraski ez dakizu zergatik bildu zaituztean. Izarurtarrik ez dirudienez. Ideia oraindik mai gainean dago. Bota behingoz, estenarendik bukatzeko dugu. Horretara noa. Hori dena alde batera utz dezakezue. Azkeneko estena, aurrekoak eta baita tretzu guztia ere. Produktorak eta banketxeko zuzendariak diru guztiarekin alde egin dute. Ez dago musikalarra ateratzeko modurik. Zer? Egindako lana pikutara. Txita, nik ezin dut gehiago, gure esfortzu guztia badoa pikutara. Lana, ametsak eta desirak, egindako guztia txaren urrengoa. Gidoia sortu, eten txaiatu, atretzuariki eta margotu, lana guztia utezakegu zergatik jarraitu. Egin dugu lana pikutara aldoa, hauen laba, bukaera. Arazo honen aurrean batu bergara. Beharra daukat Itxaropen ez ezagun galdu, gure indarrak batuta atera dezakegu. Lana pokoz egin beharko dugu, saia gaitezen batera, esfortzuak merezi du. Beldurrak kendu eta sinestu. Dirua lortu, tarduak sartu, gure lana da hori ez ahaztu. ez amore eman. Aurrera egitea da bide bakarra, eta hauen da honen jarraian da horrela azken erabatzia ilusioa. Izan beharko luke motorea, aurrera egitea da bide bakarra, hauen da honen gaera. Jarraian lanean txatu, erabota gatzea musikara. Denok elkarrekin 1937 musikala aurrera ateratzea lortu dezakegu. Ezin dugu Gernikarriaren memoria galtzen utzi. Herri baten duintasuna jokoan dago. Arrazoi guztia duzu. Zuek prest zaudete. Estresa, kanpora. Kontatu nirekin. Estraurtarren ideia baztertuta. Ondo da. Zuek orain, azken estena hori itxezazue. Mikele, zurirekin. Nikolas, bukatu ezazu estenografia. Ni arduratuko naiz partiturak birpasatzeaz. Musikal honek aldaketatxo batzuk behar ditu, eta aldaketa ederra eman behar diogu. Gaur, arratsaldeko 8:00 entsaio gelan. Beraz, miren mirariri papera aldatu eta maite derri eman. Hori da, beste kontu bat konponduta. Gehiago aldaude? Kororako abeslari gehiago behar ditut. Beste kastin bat ez daukagu dirurik. Lasai, ideia badaukat buruan.
Zeri buruz Gero esango dizut. Gidoia bukatu dugu, eta estrala urtarri gabe. Primeran. Lan bikaina. Baina zera, estena zuzendari bat behar dugu oraindik. Eta dirua, eta aktoreak, ene. Bai, baina denon artean erabakiko dugu finantziazioa nola lortu. Eta aktoreena! Ara, hemen datoz? Aizue, produktoreak diruarekin alde egin du. Badakigu eta dagoeneko konpontzen ari gara. Lasai, ez kezkatu, dena kontrolpean, momentuz. Alde egin dute. Dute? Nola alde egin dutela? Nortzuk. Bai, dute, banketxeko zuzendaria beraiekin konpinatuta zegoen. Kantu irakasle ere, ankerorek saldu ingaitu. Banengon bani, inbokatiumen gauza bera egin zigun. Zintzilik utzi gintuen zerbait hobea atera zitzaiolako. Dirudienez, asiatik konpintzatuta zegoen produktora eta banketxeko zuzendariarekin. Kontatu nirekin, barruan nago. Primeran, izenen entxeguak zure kontu beraz. Baina orain, gauzak beste modu batera egin behar ditugu entxegu bokalei dagokienez. Guztiak nirekin, ideia badaukat buruan. Nola gustatzen zaidan, neska honen energia. Eta erotutare. Bestera, ez. Gu ere. Ai bai, niri ideia gustatzen zait. Zer moduz nire vibratoa? Nikolas, etorri ona, zu ez zara libratuko. Bestera, ez nola, ez dakita besten. Ez mesedez. Lasai, nik erakutsiko dizuet. 3 arau dira jarraitu beharrekoak. Koru formazioan, mesedez. Lehen aipatu bezala, 3 arau dira jarraitu beharrekoak, besterik ez. Lehenengoa afinatzea, errepikatu nirekin. Afinatu. Bigarrena, arnasa aldez aurretik prestatzea. Zuek? Arnasa aldez aurretik prestatu. Oso ongi. Eta 3. diafragma ongi erabiltzea. Diafragma ongi erabili. Eta noski, sentitu! Orain, arreta mantendu. Eta entzun. Entzun lehenik, ez izan beldurrik, hurbil zaitezte ikasi arauak, betetzen badituzue ongi aterako da, ahots gordak berotuta soinuak kanpora. Sartuko da benetako soinu polit bat emate. Zuez. Ez zaitez izkutatu, Nikolas. Ergatik lotxa, erakutxa hotxa. Ni ez naiz gai. Ez naiz ausartzen. Zaila. Ez, entzun esan duena. 3 arabak jaraituz eta sentituz, ahotsaterako da. Hori da laguna. Hurbil zaitezte, saiatu behintzat. Animo! Zarputza! Ahoa! Mingaina! Musikala kantatzeko ikasi behar da. Teknika errespetatuz ahotsa kanpora. Basuak! Altoak! Sopranoak! Batera! Wow, entzun alduzu? Abestu dugu! Bai, 4 segunduz abestu duzue. Eta ez duzuen gaizki egin. Baina lan egin behar da oraindik ekipo. Jarrai dezagun. Sentitu! Enbaio zuegurra. Zuek? Sentitu! Gogoz kanpora. Do, re, mi, fa, sol, la, si,
zaila, nik ez dut maila. Ezazu aukeratu erregistroa. Ez. Ikusten? Ez. Kanpora askatu. Sentitu. Ondo da, zein zen lehenengo araua? Hori da, maiozu. Arnasa aurretik prestatu. Ez da entzuten. Arnasa aurretik prestatu. Osona, orain, ekio ez hirugarrena. Arnasa aurretik prestatu. Zoragarria. Nikolas, etorri ona. Emaida hirugarren araua, baina beldurrik gabe. Ni, zu desafinatuko dudala. Diafragma erabilia Hori da, mantendu hor. Diafragma erabilia Zuen txanda da, neskak. Diafragma erabilia gehiago lortzen da. Orain zuena da, soprano maitea. Gehiago lortzen da. Diafragma erabilia gehiago. Falta zareten neskak, afinatu bihatzetan, eki. Hau da jaipare soinua, maila zu barruan duzuna. Hiru arau hauek jarraitzen badituzu, ahotsa barnetik atera daiteke. Zoragarria! Sentitu. Atera kanpora. Sentitu. Zure barnetik. Sentimendu zabestuta. Teknika erabili. Atera kanpora. Hori da. Zure sentimenduak afinatu. Eta nahastu. Diafragma. Sentitu. Atera kanpora. Sentitu. Zure barnetik sentimendu zabestuta errezagoa da. Arnastu, bultzatu, sentimenduz kantatu. Eta nahastu diafragma gehiago. Arnastu, bultzatu. Ekipo, zoragarria aterako da. Harmonia bestea lortu dugu! Mundiala! Bai, ikaragarria izan da. Ez nekien, hanongi estu nezakenik flipazazu, kolegi. Primerako lana. Egundoko soinu atera diozu koroari. Teknika pixka bat aski da, esan dizuet. Edo norka ez dezake. Edonork. Paperak banatu zituena, etze, oso fin ibili, miren mirarirekin. Ez dakit nik talentu handirik duen kantatzeko. Zuk erabakitzen duzu. Aukeratu nahi duzun neska amaren paperarako? Oso argi dut nori dagokion paper hori. Maite dut. Ezagutzen. Nola ez ba, lehenengo egunetik dakit, buazte aukera ona. Azkenean, betidarik nahi izan dugun aukera bietako batentzat. Eta zu? Nigatik lasai. Lehenago edo beranduago nire aukera eritxeko da. Ziur naiz. Orain, aprobetxatu. Horrelako konfiantza bultzada bat batzen nuen Maiteder. Aktoren eta paperen manaketa konponduta, baina barkatu. Serio jarri bara daukat orain ekipo, kontu latz bat dugu oraindik konpontzeko. Honek ez du bat eritxura honik.
Dakizuenez, dirurik gabe gaude, eta musikal aurrera ateratzeko bururatu zaidan irten bidirik egokiena, bakoitza beraldetik diru pixka bat jartzea litzateke. Zer diozue? Arrazoi duzu, dirurik gabe, ez bestuarorik, ez atretzorik, ez tantzokirik ere. Orduan, guk dirua jarri behar dugula proposatzen ari zara? Musikal aurrera ateratzeko modua bada kontatazu nirekin. Nirekin ere, eta nirekin, baina inbertsioa berreskuratuko dugu noizbait. Arrisku ekonomiko bat da. Antzokiaz badugu betetzen, inbertsioa ez da berreskuratzen. Orduan, denak ados. Ez badago besterik? Nigatik bai. Mikel, zer diozu? Zurekin konta dezakegu? Zera, oso polita da Gernikan gertatutakoa kontatzeko, baina dirurik ez badago, jarraitu ala ez, pentsatu beharra dut. Behar familiarrak ditut eta hau ez da sostengarriena niretzat. Mikel, baina zugabe? Sentitzen dut. Ulertzea espero dut. Laizter emango dizuet erantzun bat. Ikusia duzu? Eskutitz bat ere izaio. Eskutitz bat? Zer hartzen du? Bere gurasoek istripu bat izan zutela dio hemen. Hilda daude? Dirudienez, Kastinean alako zerbait ipatu zela uste dut. dirudienez, orain dela 12 urte, gurasoek istripu bat izan eta bertan hil ziren. Baita arreba gurpila aurkian gelditu ere. Ez esan, guau, hau movida. Ez nuke bere larruan egon nahi. Entzun. Epaiketetan urteak daramazte. Eta epaitegiaren azken eskutitza da hau. Eta gainera, istripuagatik ez diete indemnizaziorik emango. Ene, orain ulertzen dut dena. Lan bat opatu barra dauka familia mantentzeko. Dirua behar du bere arreba zaintzeko. Lagundu barko genuke. Ideia bat dut.
Ze polita, emaiozu txanpon bat, Mikel. Bai, Jona, tira, txanpon batengatik. Zer duzu? Gaur bertan, epaiketaren eskutitza, iritsi zaigu. Eta zer, irabazi dugu, ezta? Indemnizazio ordenduko digute, ez dala? Azteko, ez dakit non sartu duan. Uste dut, galdu egin dudala. Baina zer zioen? Zoritxarrez... Zoritxarrez zer? Ez, nola izan daiteke? Baina istripu ezen eta tamaren erroa izan. Aseguretxeak ez du errorik onartzen, eta gurasoen ardogabekeria izan zela dio epaileak. Ba beste errekurtso bat, jarri. Magi, zentratu. Ez dago ezer egiterik. Hau azkeneko errekurtsoa zen. 1997 musikala, utzi behar dut. Zer? Gainera, eta mamak eskatutakoa? Biziki tristetuko da. Zuen ilusioarekin. Magi, produktoreak diruarekin alde egin du. Eta karga ekonomiko guztia talde teknikoak eta aktorek bere gain hartu nahi dute. Gure baldintza ekonomikoak ez daude arriskatzeko moduan. Lan bat bilatzeko beharra nago. Dirua etxera eraman beharra daukagu. Nora hartu duzu bestela zure botikak eta morrenak ordentzen direla? Izugarri zaila egiten ari zait erabakitzea. Amonaren ametsa bete eta Gernikarren historia kontatu ala lan bat bilatu. Ez dakitzera egin, bakizu, hemen hauzula, ez da? Zalantza erraldoi batut aurrean, lanon bat bilatu ala, amets bat betetzea, amaman nahi dut arro egotea, beharra ere asetzea. Amets bat da. Zaila den nire erabakia, soldata bermatu ala egin antzerkia, bihotza eta burua nire baitan, rokan alegia. Ta zu hor mantentzen zara herri bartxu, maite zaitu. Gauzak zailak jartzen badira, ondoan horbait behar denean, begiratu aurrera. Hemen nauzu, erabaki gogorra, zu nire lehentasuna, ezaztu sekula. Hemen nauzu, hemen nauzu, hemen nauzu, hemen nauzu, hemen nauzu. Ikusi alduzu, eskutitz bat erori zaio. Eskutitz bat? Zer jartzen du? Duela 12 urte bere gurasoek istripu bat izan eta bertan ez ziren. Bere arreba gurpilaukean geratuz. Eta gainera, istripuagatik ez diete indemnizaziorik emango. Orain ulertzen dutena. Lan bat topatu barra dauka familia mantentzeko. Dirua behar du bere arreba zaintzeko. Lagundu barko genuke. Ideia bat dut. Mikelek gure laguntza behar du. Diru gabe berak musikala utziko du. Zergatik etxarritu. Denon artean banatuz gagarindu. Lagundu behar dugu. Aliegu bat eskatuko dugu. Gure gurasoi eskatu. Noski. Miken, nola edo ala lagundu behar dugu gaur. Gure harta laguntzen ez bagara, nork egingo du. Zitzan ondokari laguntzen ez behar digu, zer geratzen zaitu. Gernikaren memoriaren proiektua aurrera atera behar da. Mikel, ez zade bakarrik. Gutako inor, ez dago bakarrik. Gutako inor. Gutako inor. Inguruko inor. Inor ez bakarrik. Aurrera. Berezik orain, gauza gaizki datozenean. Elkarri lagundu. Honean, txarrean. Mikelek arrebarekin egiten duena adibide bat da guretzat. Mikel, zurera elkarri lagundu. Malkuak ez orain, Elkarri lagundu. Malkuak txarrean. Eskerrik asko.
hemen nauzu. Mikel, gurekin konta dezakezu. Ez duzu zertan produkziorako dirurik jarri behar. Pentsa ezazu mesedez. Bihotzez aukeratu behar duzu, Mikel. Aita eta mil zirenetik horri izan dugu amaba, beti. Sinetxe zure buruan, ikusiko duzu. Dena primeran aterako da. Ez nago ziur. Zu eta mama zareten nire entasunak, eta ezin diet bestei nire diruzatia jartzen utzi. Ongi egonen gara. Jendeak ez ezala gura itonari Gernikan gertatu zitzaiona aztu. Haien duintasuna jokoan dago. Segi eta gozatu esperientzia. Hemen nauzu. Aktoreak dagoeneko aldatzen daude. Estena bat baino zeuk faltan saiatzeko. Eta Mikel orainik ez etorri. Gutxienez hitzartutako dirua guztiek eman dute. Eta oinarrizko gastuetarako badugu. Mikelen arazorako ordezko bat bilatuko dugu. Horrek lasaitzen nau, baina nor? Nor ikasiko du papereain azkar? Ene. Ez, badakit nork hartuko duen bere papera. Ziur zaude? Entsaio guztietan egonda eta paper guztiak ia buruzak izki. Baldago beste aukerarik. Niko, berri honak, zu izango zara protagonista. Nor? Ni? Noski. Zakita besten eta aktore bezala ez nahi sekulen aritu. Talde, denak prest. Aldaketak izan ditugu paperen banaketan. Banengo emani damutuko zinetela. Papera bueltatuko diazu ezta? Ama, ni izango naiz, nola ez. Iso arroputzori. Mikelen papera, niko hartuko du. Berak? Hau ez da bidezkoa, izar bat duzue taldean eta zuzue batera probetxatzen. Gora miren mirari! Ez dute gero ulertzen. Egon lasai. Bai, aintzarek esan duen bezala, Niko hartuko du bere papera. Orain, 7. eszenarekin hasiko gara. Zuzendari, zure txanda. Entzun duzu ez da? 7. bombardeak eta gertatu da dagoeneko. Mikel Ameriketatik iritsi berria, bere familiaren bila dabil desesperaturik. Bertan dauden pertsonai asko bezala. Ai ama, nola egin diezadakete hau. Denak zuen lekutara. 3, 2, 1, ekin. Ikusia duzu nire familia? Aurrera Legarreta? Uste duzura esan dela. Zina solo zabal? Javier Gardoki? Javier! Moztu! Sentimendua mesedez, zure familiaren bila zabiltza. Leku beretik berez ere. 3, 2, 1, ekin. Ikusia duzu nire familia? Aurrera Legarda? Uste duzura esan dela. Legarreta. Utzi niri erakutsiko dizut. Ez eta ez. Zugan konfiantza dugu, saia zaitez berriro. 3, 2, 1, ekin. Ikusia duzu nire familia? Aurrera Legarda? Ei, uste dut paper hori niri dagokidala. Eskerrak. Mikel, hemen zaude! Banekin banik, bueltatuko zinela. Hemen zaude. Maite zaitu, eskerrik asko. Ei, nahikoa da. Hemen nago, bai. Amamak zion bezala, ez ezagun Gernikarren duintasuna galtzen utzi. Oraindik ezin izango dut nire aportazioak nueko egin. Hala ere, zuen artea espero dut. Nola ez ba. Entsaioak desastre gutxak joan zira, jazarenetik. Besoak irekita. Diruaren gatik, ez kezkatu, konponduko dugu. Egia esateko gauzak ez dira oso ongi atera. Diruaren kontua, ahaztu, gure kontu. Gogoratu, hemen gaude. Batek ezin badu, taldeak. Hori da, taldea, denbora gutxi eta lan asko egiteko. 7. estena? Denok prest? Hei, Mikel, zorte hon, urduri? Ezin duzu imaginatu. Antzokia beteko aldugu? Ea beteko duzuen, antzokia lepo dago. 1937 musikalak arrakasta izango du.
Lortzeko zorian zaude, Mikel. Amama arro egongo da zurekin. Benetan, amama etorri alda. Nola ez? Ezin du momentua galdu. Ez du ez da kamerinora zua guztara etorri nahi izan? Zu baino urduriago dago. Emozionatua da lamazte osoa. Aitonaren eta Gernikaren memoria biztirik mantendu behar duzuen musikal honekin. Lorauek ere bere partez ekartzen dizkizut. Hau presioa, gogoz lan egin dut, gero. Hemen maibanik abezin dinor egon. Nirarre bada. Berdin zait. Lasai, Mikel, aretora joango naiz. Amama zein egongo da eta? Ongi da, bukaeran ikusiko dugu elkar. Kaka mordoa. Arratsaldeon. Ikuskizuna astera doa. Eskatzen dizuegu mugikorrak itzaltzeko. Era berean, gogorarazten dizuegu jende orok galarazia duela leku honetan argazki eta bideokamerak erabiltzea, zuzendaritzak baimendutako pertsonek izan ezik. Eskerrik asko. Konta iguzu aita, bombardeak eta zer gertatu zen 37an. Prest gaituzu zer gertatu zen plazan. Gazte bat nintzen, hausarta benetan. Bombak entzuna zenituen, konta zer gertatu zen. Entzun nahi denok, justizia ez baita egin. Barkaidazu, txirotasun ontan, miserian murgilduta. Seme, ez dut aukerarik, atzerrian dugu irten bidea. Ama, ez zaitut etutzi nahi, Euskal Herria maite dut, bihotzez ezin dut, Ameriketara joan. Orain bizi berria, Artzaia atzerrian, zezaia den irria. Gernika nire herria, utzi beharra, faltan botako zaituten ama. Gernikako people freskoak, Kilo bat, erdi bat, emaiz irazu bizak, bekatu eguna, garaitasuna. Hortik datoz, begiratu zerura, maniarra. Korrika denak gordelekuetara, Korri dezagun gordelekuetara, bomba zerutik etorriko dira. airetik badatoz, airetik datoz, Zerutik
Ai amatxo badatoz hemen gaude, enkontratu daitezen ongi, ongi, ongi. Gauza oiuak negarraka ondamena. Zapaldua txartuta borrokara, non daude, nireak moral daude, azikenetik, aurriko alditu zoki. Aurrera Legarreta? Uste zure salgo daudela. Javier Gardoki? Javier? Herriko historia ongi ikasi, bizirik mantendu, berriro gerta ez dadin. Mila 1937ko apirilaren 26an 100 biktima izan ziren Gernikako herrian. Hildakoak, familia desegituratuak eta herri oso baten negarra izan ziren gerratearen ondorio. Gernikan gertatutakoak euskaldun guztion bihotza hunkitu zuen. Halako injustiziak berriro gertaz daitezen, gertatutakoa ezin da ahazten utzi. Ezin da berriro gertatu, inoiz ere ez, inon ere ez, eta hau lortzea gure eskuetan dago. Konta dezagun gertatutakoa, zabal dezagun historioa, ez dezagun Gernikarren duintasuna galtzen utzi. Ezin dira berriro ere Gernikan gertatu. Gure betebehar morala da, ez beste inon.
Itzela, publikoa harritu utzi duzue. Benetan? Mundial izan da. Azkenik, lasaitasunez, arrakasta mundiala izango da 1927 musikala. Zer esan da amamak? Amamak, negar batean eman du brasoa. Zein harro nagoen zutaz, Mikel? Dena zuri eta lagunei eskeri izan da. Ezin izango nuke hau bakarrik egin. Amets bat, egi bihurtu dut. Amets bat esan duzu? Amets bat da, gure historiatik sortutakoa, gure nahi edo gogoa, memoria bereskuratzea. Amets bat da, eta dezagun ba historioa, zabal dezagun egia, ez ahaztu gertatutakoa. Amets bat da, ez delako erreza, lana eskatzen baitizu egunero, eta esfortzua, baina lortzea, ez da ezinezkoa, bihotzean benetan badago, zure nahia edo desioa. Amets bat da. Soilik horrela kontatu dutelako, benetako egia ez dutelako, nortasuna jokoan dagoelako, ezineztu. Inorien ekartzen zaiolako, inez ere lerratu ezin delako, etorro gertatzea posible delako, gizartera mezua zabaldu behar da, posible da. Gure lana da, ongi zabaltzea. Ezin daiteke memoria galtzen utzi, zabaldu mezu orain eta beti, bizirik mantendu nahi bada orain, ekin. Gure etorkizuna, agur esateko ordua, 4 urte izan dira hemen lagun hauen artean, orain gure bidea hasiko da hemendikat, bihotzean begirako gure familia. Eman aldugu barnean dugun sentimendua, hori da